Famili medikuak kexu urtarrilaren 5etik greban daude, ostegunera arte egongo dira 10 egun orotara jarraian kontatuko izkizuegu zergaitiak. 3 hilabete Euskal Museoan ikusgai egun ostean Linguae Baskonum Primitiae Parisera itzuli da, azken egun horretan ere egongo gara. Arratsaldeon ikus entzuleo, baina lehenik Euskal Erakunde Publikoak eta Euskal Hautetsiek atzo Parisen Hezkuntza Ministeritzarekin izan zuten bileraren xehetasunak. Ez galdu. Hezkuntza ministroarekin bilkura egin dute Euskal Erakunde Publikoko lehendakari eta lehendakariorde eta Euskal Herriko parlamentari guztiek. Lurralde mailako hizkuntza politika baten plantan ezartzea eta irakaskuntza eskaintza garatzea aipatu dituzte besteak beste. Baso euskaraz egin ahal izateko esparru berezi bat definitzeko urratsak hastea deliberatu dute 2027ko azterketei begira indarrean sartzeko xedez. Sehaskak baina ohar atera du ekintzetan gibelerat egiten ari direla salatzeko. Besteak beste orain arteko basoko frantsesa, filosofia berezitasunak eta ahozkondia frantsesez egiteaz gain, orain lehenengo mailako matematikak ere frantsesez egin beharko dituztelako, 2021 aitzin euskaraz egiten zirelarik. Borroka eta mobilizazio ziklo berri batean sartzeko asmoa azaldu du Sehaskak eta lehen mobilizazio bat ditu dute urtarrilaren 24. Ipar Euskal Herriko mediku liberalek haien kontsultetako ateak etxi dituzte aste honetan, Frantziako Asamblea Nazionalak onartutako gizarte segurantzarako aurrekontuaren kontra. Horren baitan lege batek askatasuna kenduko lieke mediku orokorrei gizarte segurantzari erabakiak hartzeko botere gehiago emanez. Lege berri honekin, Seguritate Sozialeko administratzaile batek, zuzendaria edo administratzaile batek, ematen aldigu, inposatzen aldigu, preskripzio batzu egitea edo ez egitea, edo batez ere kopuru bat egitea edo ez egitea. Egan nahi dut administratzaileak du lehentasuna eta podere gehiago pazientearen osasuna kudeatzeko edo sendatzeko bide hartzen dugun momentuan, ez dugu lehentasuna, baizik eta administrazioak izango luke. Gizarte seguraren aurrekontuaren kontra mobilizatzeaz gain profesionalek iruzurren kontrako legedia ere salatzen dute. Lege horren bidez lan geldialdien kopurua eta iraupena mugatu nahi du gobernuak. Ongi ulertu behar da, ondorioa izango da gehien behar dutenentzat. Egan nahi du, lan tikiak gure etxetan, gure aitatxita matxen etxetan nahi dinak lan fisikoak, gorpuak mugitzen, zaharretxetan, lan prekario guzti horiek eta behar dutementu baten atxeren, izango dira lehengo biktimak. Jada Hendaia eta Baionako 5 medikuei apisua eman diete lan geldialdi gehiegi emateagatik. Donibane Loitzuneko profesionalarentzat onartezina den erabaki bat da. Gainera bere ustez ez da kasualitate bat Hendaia eta Baionako medikuak zeintzapean ezarri izana. 2 Baionan, Zip auzoan, beste 3 Hendaian, Jonko auzoan. Ze pasatzen da, auzoietan zer dira, populazioak dira sozialki zailtasunak dituztenak. Maila nahiko ertain, basua, lan tikietan ari direnak eta arazo sozialak eta psikikoki ere izaten ari dira arazo gehiago eta beraiek kopuru handitan dutela lan geldiketak. Gobernuak inposatu nahi duen lan geldialdien muga pasatuz gero, medikuek 5.000 eta 10.000 euro arteko isun bat jaso dezakete. Heldu dira, gure gana, eskatzen gutiago preskribitzea, eta mehatxupean ematen isun batekin. Isunak dira, delitua egin dutenentzat. Ezin dugu egon gu grebeak egin gabe. Medikuaren ustez lan geldialdiak mugatzeko erabakiaren atzean hipokrisi asko dago. Terrenoarekin kontaktua ez duten batzuen gainik hartua dela hori, zarik ez da. Eta gainera, badela horren azpian ere itxurakeri politiko bat nun, berakutsi nahi da frantsesei, hemen badela norbait dakiela erabakiak hartzen. Testu inguru horretan, Pirineo Atlantikoetako prefetak 29 mediku lan egitera behartu ditu, pazienteen gutxieneko hartatzea segurtatu ahal izateko egun hauetan.
Hiru hilabete segonda Linguae Basconum Primitiae liburua euskaraz inprimatu zen lehena eta ezagutzen den ale bakarra Baionako Euskal Museoan eta iritsi da agur esateko tenorea. 3 mois intenses. Hiru hilabete oso trinko izan direla dio, aldarri askoko hilabeteak baita ere bisitari asko izan dituztena eta transmisio lana eginaren zoriontasuna dutela dio. Notre travail de transmission, il est fait. 3.000 bisitaritik gora etorri dira berau ikustera, gisa honetako bisita gidatuetan aldiz 200 gora izan dira eta azken txanpa ere baliatu dute hainbatek. Gaur azkeneko eguna da hemen dauna eta justu denbora eman digu, baina azkeneko egunean bai aldatu gara. Baita errepikatzeko ere. Ni bigarren aldian ator. Aurretik ere izan itzan, hori asko gustatzen zait, orduan aitzakia lagunekin bildu eta gustatu edo atentzioa ematen du batetik bere tamainak. Berezat hori txikia dara. Nik imaginatzen du liburu handi bat, eta halako baten txikia ikustean eta... Baina baita edukiak ere. 16. mendian nola euskera omentzeko olako liburu bat argitaratu izanako, baita hola mantendu izanak igual. Gero adibidez, esan du ez, abokatu batek nola dirua jartzen duen liburu hau argitaratzeko, eta ez, euskera bezalako hizkuntza baten alde horrelako zerbait itea. Gero, emazte edo emakumeen aipamenare aipatzen du ez, etxeparen partetik, eta bioiek zengo nituzke. Eta sentimenduetara ere gezi zuzena. Ez genekizkin gauza pilua kontatu dituzte, eta liburua hor ikustea emozionantea. Hunkigarria izait, ez dakit gure patrimonioaren gauza hundiretako bat da niretzat hau, eta orduan aukera bertatik bertara ikustea, pues oso ederra eta oso aprobetxatu beharrezko aukera bat zan. Batez helburutako bat bintza badala, ez? Gure herriei buruz zerbait gehiago ikastea guk eskolan historia ikasten dela, baina ez gure herrian historia, eta nik uste alde hortatik oso aberasgarria, ez? Orain Pariseko liburutegi nazionalera itzuliko da 3 urtez ilunpean gordetzeko. Euskaldun voit surtout sa dimension symbolique, mais c'est un objet du patrimoine. Euskaldunok batez ere bere dimentsio simbolikoa ikusten dugula dio, baina ondare materiala ere badela, eta honek zaintza eskatzen duela. Horrelako kasuetan 3 hilabetez erakutsi ostean, 3 urtez ilunpean eta babestua gordetzea beharrezkoa dela ongi iraundezan dio. Pendant à peu près 3 ans, voilà. Eta ilunpetik etxera Euskal Herrira etorriko ote den. Si vous voulez avoir des chances qu'il revienne, il faut le laisser repartir. Itzultzea nahi badugu lehenik joaten utzi behartzaiola dio. Eskaera anitz egin direla hautetsi eta elkarteen aldetik bertan geratu dadin eta etorkizunak esango duela ia hala den. On va bien voir quelle suite va être donnée. Ia bederen bisita labur honek liburua itzalera eta euskara argitara ematen laguntzen duen. Euskara, euskara. Ikusentzuleok atxiki dezagun euskara min gainean plazara ere atera dadin. Bihar arte.